Hasiko deus saioa. Bai. Dolly Partonekin gaurkoan. Bueno. Aos. And here I go. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta aurkezpenan esan bezala gaurkoan bueltan ditugu sustatuko lagunak. Luistxo Fernandez prest, egunon? Egunon. Zer moduz? Bueno, aurreko astean huts egin genuen, zuzeneko honetan, Twitchekin eta Segure Irratiarekin, baina hemen gaude. Eta, bueno... Prest? Bai... Bueno, falta hori justifikatuta dago. Bueno, halako zerbait. Artikulu bat idatzi du sustaturako horrekin ere, eta gaur ere, hemen kontatzeko aitzakia. Bueno, Wikipedia hizkuntza gutxituen batzar bat. Bai, bueno, esango dizuet. Lanoporrak izan dira. Oporretako egun batzuk nituen, eta joan naiz, baina, bueno, afizio bati lotuta, eta da Wikipedia. Wikipediaz jardun izan dugu programa honetan, eta sustatun sarri. Baina, bueno, hitz egiten dizuen sustatuko editore honen afizio personal bat ere bada, gusto handia ematen didana, eta ordu batzuk ere dedikatzen dizkiot. Eta egon zan Euskal Herriko Euskal Wikilarien kultur elkarteko kide ere naiz, errazadaki. Urteko 5 euroko kuota egin inorrezta pobretuko horregatik. Eta elkarteak abitxatzen digu tarteka, daude konferentziak edo dago hau, biltzarra eta batzuetan, Wikimedia Fundazio nagusiak, hau da mundu osokoak, ematen ditu bekak, kontu jakin batzuk ezertu behar dianean, tratatu behar dianean. Eta Europako zenbait Wikimedien elkarte bat dago Celtic Note, korapillo zeltikoa, gutxi gora bera, da, alako filigrana arte zeltikoan eta ikusten dianak, Noct hori da Celtic Note. Eta biltzar horiek egin dira, 5-6 urteetan, eta gonbidatzen dituzte baita ere Europako eta munduko beste hizkuntza gutxituetako ordezkariak, Wikipediako ordezkariak, eta beka deialdi bat zegoela, eta proposamen deialdi bat, eta, bueno, proposamentxo bat zer aurkeztuko idatzi, eta bidaiarako beka ere eskatu, bi gauzak, eta biak eman zizkidaten. Ondo aprobetxatuta. Bai. Bueno, orduan, opor bidaia Irlandako hiri batera, Waterford, baina, bueno, lan biltzar bat izaten den bezala, inori tokatu bazaio, ezagutzen duzu aireportua, hotela, eta biltzar aretoa. Eta kasu honetan, hotela eta biltzar aretoa toki berean zian. Gauza beraz. Baina, bueno, hiri polit bat, eta bueltatxo batzuk eman genituen, eta zerbeza erdi bat eran ere bai. Bueno, azken egunetan asko hitz egin da, zintzilik eramaten diren akreditazio horien inguruan. Zuei ere tokatu zaizue horietako eramatea? Bai, eta zer gertatzen da, horiekin. Zinemaldiaren inguruan, Donostiako zinemaldiaren inguruan. Asko hitz egin da, jende asko akreditazio horiek denbora guztian zintzilik eramaten dituzte, bai festetan, bai galan, bai... Eta horrekin, pixkat meme egon da, eta horregatik aipatzea izut. Bueno, nik irian ibiltzeko pendu nuen, Bueno, begira. Baina, olako batekin joan da ere kaletik, inorkaztizu ezer esango. Ez, baina hemen egon da, aurten egon da, pixkat broma edo akreditatuekin, eta grazia inditze, alako konferentzian ere izaten dira. Bai, normala da, ez da ezagutzen, eta elkarri txartelari begiratu eta kaixo, eta hola, bueno. Parentesis bat, bai. Kontua da, bueno, alako ikaskizun batzuk edo ekarri ditut, ohar batzuk, eta sustatuen artikulo luze bat idatzi nuen atzo, hori kontatuz, eta erakutsiko dizuet, bertako emaitza bat... Piskat idei orokorra, ez? Alakoak izan... Ideia asko daude, Baina garrantzitsua izaten dira, besteen egoera ere ezagutzeko, eta zuen egoera ere plazaratzeko. Bai.
eta kasu da oso desberdinak, baina, bueno, erakutsiko dizuet gauza bat. A ber, sartuko naiz, partekatuko dut pantalla, bada. A ber, ikusten. Eta, bueno, presentazio baten ikusi nuen aurkezpen bat. Bai. Eta, bueno, Andrasko Magic Glass izeneko baitek aurkeztu zuen, eta Breathing Spaces zan gaia, Breathing Spaces arnasguneak. Eta, bai, arnasguneak dira, eta gainera, bere oinarri soziolinguistikoak eta hola, eta Fishman izeneko soziolinguista kanadiar bat aipatu zuen, eta uste dut euskal soziolinguistikan eta euskal gintzan erabiltzen denean arnasgune terminoa. Bai. Soziolinguista Fishman delako horren jatorritik datorrela. Baina, honek arnasgune digitales jardun zuen, hau da, non egin daitekeen komunitate bat sarean, ez? Eta pixkat abiatzen zen irlandesaren kasutik, bueno, nazio bat dauka, baina hiztunak oso sakabanatuta daude. Eta orduan arnasgune digital bat pertsona horientzat. Eta gero, diaspora irlandesean ere ikasle asko dago, hizkuntzara hurbiltzen eta halako interneteko foroek kontestu horretan importantzia zeukatela, ez? Eta orduan, Jesus, barkatu. Orduan, zer da arnasgune bat internetekoa edo digitala, ez? Galdera hori eta hizkuntza errespetua eta bazterketa ez duen toki bat zela. Foro bat demagun non hizkuntza nagusia horixe den. Eta foro bat esan zenuen oso modu zabalean egite zuen. Traol baten jarraipena egiteko ere, toki desberdinetan ari joan traol bat ere, komunitate bat bezala. Eta arnasgune bat izan zitekeela ere defenditzen zuen, ez? Eta, lasai. Eta arau batzuk ere beharko lituzketela hizkuntza zelan zertu. Eta, bueno, burura etorri zaidan mastodon.eus. Bai. Zerak, badauzkala alako arau batzuk, hemen nagusiki euskera egiten da, respetua, eta, bueno, pues, ez bazara... Antzekotasunak. Bai, eta, bueno, partekatu nuen, eta, bueno, igual, oinarri batzuk badaude hor, pixka gehiago lantzeko, Euskal Herritik ere bai, arnasgune digital bat definitzeko. Pixkat nola bai, mastodon.eus. Instantzio horrek badauka, definituta, baina iruditzen zait, ez bakarrik diapositiba honetan, baizik eta honen inguruan dauden, bueno, horri azterketa badago, edo 2008ko paper bat edo dago horren atzean, eta, bueno, pues, interesgarria iruditu zitzaidan. Bai. Jesus, maia da. Bai, eta hau adibidez, hau guztia, beraien egoera edo zein da, gurean antzekoa da oso unibertsal, bai. Arraro, egoera arraro bat dago. Bizka kontestua ulertzeko, ez? Klikatuko dut, pantaila honetan bertan. Guretik ikusten dugu, baino, klaro. Orain ikusten nahi gara, aplikazio baten irudia, ez naiz aplikazioan sartu, ez du deskargatu, eta, bueno, ulertzen ere zaila. Pixkat, inglesezko sarreatxo batzuk eta ere baditu. Baina, aplikazio bat. Hau da, Irlandan, ez dakit nik 3.000 pertsona dian, edo lau, biztanleak, baina ezagutza eskolaren bidez eta 160 arte ere iritsi daiteke. Vale. Orain, kalean rotulazio publiko guztia ere ikusiko duzu, irlandesez. Baina rotulazio pribatua, nola baita esateko, bat ez. Eta esango nuke, irlandese dakitenek ere, inglesez egiten dutela denbora guztian, eta kenduta eta eskualde batzuk non Gaeltacht izeneko eskualde arnasgune moduko baten
non kaleko hizkuntza toki batzuetan, oraindikan irlandesa izan daiteken, gainerako Irlanda guztian, eta hau bezalako hiri baten, edo Dublinen, Bai. milaka hiztun egon arren, kultura pixka daukanak, eta adibidez, politikan dartu zen, eta holako ikuspegia bertzale bat egin ere, hizkuntzaz jabetu dianak, edo asko dira, baina ez dagoela, ez? Eta orduan, aplikazioa hau da hiztunak elkarrekin konektatzeko. Asko dira, baina ez dute elkar ezagutzen, eta orduan, bere bultzatzailean zegoen, eta baina esan zian, Ana esplikatu zuen, hasi zela aplikazioa lantzatzeko baino lehenago, bai, txapa jartzen, bere paparrean txapa bat jarri, egidazu irlandesez badakit, eta hemen egoera hori ere izan dugu. bai, baina asmakuntza bat bezala. Claro. Eta kontua da, ekimen individual badala. Eta bi bazkidek nagusiki, bat ademagun aktivista hau eta bere kidekoa, irlandez ez dakien bat, baina teknologo bat, aplikazio mugikorretan, eta aritana, bien artean, dirua jarri dute euren poltsikotik, eta hiztuna konektatzeko aplikazio hau da eurena. Eta gobernuak ez du hau bultzatzen, ez dago... Oida, instituzio publikoetatik hau ez da bultzatzen, ez da diru laguntzak honetarako. Horrekin flipatu nuen, gero, beste azterketa bat eman ziguten, batzuek analizatu dutela Irlandako, Jesus, baina dago zen, Irlandako hizkuntzaren babesletza digitala edo lako plan batzuk daude gobernuaren, eta horren azterketa bat, baina txuran ez, iturri ez dagoela, hemen badaude ekimen batzuk. Hezkuntza publikoan, telebista publikoan, seinaletikan gastatzen dira gauza, baina gero ekimen pribatuek, edo, esan dezagun, herri ekimenek ez daukate euren... Babesa? Ez dago ventanilla bat non daiteken honekin. Ja, bai. Piskat, arridura punto bat, eta, bueno, zer egiten duen honek, eta hola, elkarrerateko txatak, eventoak, ze tokitan egin diezazuketen merkataritzan zuri irlandesez, alako aukera batzuk dituen aplikazio bat. Bueno, hemen ere hitz egiten da mintza lagunen inguruan, eta alako tertuliak ere sortzen dira, eta... Bueno, mintza laguna baino gehiago, ematen du, dagoela fenomeno bat, goizeko kafeak irlandesez. Dublin bezalako hiri baten, eta baita ere, Londresen edo irlandesak lanean dabiltzala, astatu batuen eta hola, alako bilkura tertulia batzuk, eta jendeak horiek ezagutzeko ere evento ziklikoak ziren, batez ere aplikazio honetan zeudenak, eta baita ere elkarren artean txate egiteko, hori pixka eta arriskutsu iruditu zitzen zen. Bueno, ondo doaki, baina jendearen artean txata egin, eta, bueno, bihurtu baiteke Tinder bat, edo desiratu gabeko Tinder bat. Bai, beste norabide batzuk hartu dut. Bueno, igual badituzte euren arauak eta babes teknologiko pertsonalak hori ebitatzeko, baina pixkat izan da aplikazio bat voluntariotzan oinarrituta, bi pertsonen ekimena, eta gero aurkeztu beste izan batzuk erakutsi zituen, baina laguntzaileak ziren denak. Bueno, pixkat mundu paradoxiko bat iruditu zitzaidan. Eta pixkat kontatze aldera, Luxo, zure konferentzia horretan ze aipatu zenun? Ze kontatu zenun? Ze iritsi da Irlandara? Egunean behin aplikatu nuen, eta nola galesezko bertsio bat daukan, galesa hizkuntza zeltikoa da, eta galesko beste esperientzia batzuk, eta biztun, eta biltzarkide batzuk bat zeuden, eta, bueno, guztut interesatu zitzaiela. Batez ere, enfoke bat, Wikipediako enfokea egiten saiatu nintzen, bakarri propagandistikoa, esan dezagun. Lotura bat dolako, galdera sistema hori da. Horretan, Wikipediako iturriak oso importanteak izan dira euskeraz,
bai, galesezko bertsioa egiteakoan, eta baita ez bakarrik galdera lokalak eta ezagutza hemengo bai, munduko. ospetsuak eta galeskoak, edo hemengo tokiak eta galeskoak, baizik eta Claro, mundu oso. munduko banderen galderak ere Wikipediatik atera dugu Claro. tiki-taka. Bai, Eta erlazio zuzena duela, hori Wikipedia. da. Eta, bueno, pues, teknikoki hau horre egin dugu, informazio iturri ezberdinak, eta, bueno, bota nuen, eta Bueno. azkenean galdera neukan, azkenengo zera, eta irlandesez hau, baina ikusita Irlandako ekimen batek berak ere, Bai. horreko aplikazioak bezala, ez zeukala babesik, esan, Lan egitea zailagoa. honen bertsioa irlandesez ez dugu ikusiko. Bueno, Bai, zaila da alako. ez nintzen joan komertzial moduan ere, eta... Bueno, baina proiektuak ateratzen baldin badira, Luisio, ongi. Bai, bizin behar da, enpresa pribatuak hori ere badu, saldu behar da. Bai, hori da. Eta, bueno, hau aipatuta, egunean behin aipatuta, astelenean, berriz ere martxan, bai, hala da. Zerekin batera. Bai, hori da. Bi lehiaketa, bai, eta biak aplikazioarekin dira, bueno, bata aplikazio hutsa, egunean behin ezagutzen duzun bezala, eta, bueno, galdera sorta berriak eta hola prestatu dira, Galiziako produktuen enpresa bat ere badator, eta berrikuntza aplikazioan baino sarietan dago, errepikapenik ez. Izen batzuk egin dira famatu, hartu dituzte, liburu sortak, telefono bat, kamiseta bat, holako, ja, batzuek bildu dituzte euren altxor txikiak, eta ondo bildu ere, arauen arabera hartuta, lehenengo eratuta, baina, gainerako jokalari aukera gehiago emateko, irabazlea errepikaturik ez. Denboraldi bateko astean, batek irabazten badu, gero, zozketako sariak eta jarraitzen dute. Beste kontu batzuk, bai. Denboraldi berean, ez du berriro, lehena gelditu daiteke, eta sailkapenaren nagusirako puntuak bat, baina saria beste norbaitek eramango du, bigarren edo hirugarren geratu denak. Eta, denboraldi amaieran ere sari potenteagoa dira, kasu honetan Bodegas Ribeirao izeneko produktu gallegoen garatzaile batek, saski handi batzu prestatu ditu. Bueno. Eta hor salbuetxe ditugu, azkenengo 2022tik izan diren garaile azken hiru sari ematen dira. Bai. Azken hiru garaileen zerrendatxo bat inda, eta, bueno, horiek ez, eta beste izan duko zaie aukera, eta, bueno, pues... Iritzirik jaso duzuen inguruan, Luistxo? Ez. Ez, bueno. Bueno, txalo batzuk, bai, ez irabazlena, baina... Claro. Baina haterrek ez. Mehatxurik ere ez dugu, eta... Bueno. Pentsatzen dut, inoiz, egunean behinetik zerbait eraman duena pozik egongo dela, jasotarekin, eta jokoari guztua ez diola galduko horregatik. Baina, bueno... Gero ere, esan, beti ere alakoetan trampa txikik edo existitzen direla. Aukerarik dago trampa txikirik egiteko, hau da, edo hori ere kontrolatuta izango duzu, Bueno, espero dugu jendeak ez duela egingo, baina badaezpada ez dugu esan ere irabazlearen determinazioa nola egingo dugu. Eta arauaren azkenengo lerroa da, kodezintazio erabakiko du. Vale, bueno. Bueno, hori da, edozein lehiaketatan azkenengo lerroa da, antolatzaileak erabakitzen du. Bai. Hau nola irakurri behar da. Bueno, hori da. Eta, bueno, mi luzera etorriz, hau ere astelenean abiatu zen. Hau ez da egunero, baina astean lau egun, baina demoraldi honetan futbola ere tokatzen da baten astelen batzuetan, eta huts batzuk ere egongo dira, aste laburragoak izango dira, eta itxura aldetik eta hobekuntza batzuk egon dira, irekitzen duzu gaur aplikazioak ikusten duzu zeinek zeiru bikotek jokatuko duten gauean, eta bueno, hau da, Mihiluzeren azken probarekin simultaneoki jokatzen. Azken proba da 11ko erantzun behar da, ezker eskuin bai edo ez, egiten kaldera, eta gero dago urrezko galdera esaten da, multzo horren inguruan beste bi extra espatu behar dira,
Eta telebistan desberdina zen aplikazioan egiaztapena daukatelako jokalariek, ez? Ez dakit lagungarri dan edo gehiago despistatzen duen, dago, esaten dizut, 11 bai ala ez horretan, 11koa mugitzen duzu, eta oin egiaztatuta, esaten dizute, Na. zazpi zuzen. Aukera berriz mugitzeko Claro. zuzen oker horietan, baina, eta orduan hori ere aplikatu dugu zerean, pantailetan egiaztatu edo pasatu hurrengo fasera, hurrezko galderara. Eta nik uste nerviotarako da, baina, bueno, jokoaren sinkronizaziorako eta esperientzia etxeko telefonokoa eta Errealagoa. bateratuago daude, eta horixe. Hori da. Bueno, martxan egunean behin miluze, eta, bueno, zure lan oporrak ere aipatu ditugu. Esteka guztiak, informazio guztia. Baina, bueno, gustora. Gustora. Eta hori guztia sustatu.eusen. Gaurkoan kontatu duguna eta askoz gehiago. Datorren astean gehiago, ere. Mila esker, Luistxo. Aio.